Kaixo eta ongetorri beste zaio batera. Gaurkoan Alfarbera goaz, Valentziara, mintegi oso garrantzitsu baten muinera. Han galdera bat utzi zuten airean. Nola egin diezaiokegu aurre klima aldaketari, baina ez goi mailako bileretan, baizik eta gure etxetik, gure herritik bertatik. Eta badirudi agroekologiak izan dezakela errantzuna. Dena galdera simple bezaintzako honekin hasi zen. Imaginatu uholdelatz bat, edo zute bat. Lehenengo pentsamendua lehen zegoen bezala berrera ikitzea da, ezta? Baina, zer gertatzen da berrera ikitzea bera bada arazoa? Hori da, hain zuzen maje gainean jarri zutena. Galdera horrek elkartu zituen denak, alkateak, aktivistak, herritarrak, denak bide berri baten bila. Primeran, goazen baba gaurko ibilbidearekin, lau geldialgi edingo ditugu. Lehenik, krisiaz eta politikaz hitz egingo dugu, alkate baten ikuspuntutik. Gero, ikusiko dugu nola lotzen diren puntuak, nola ehuntzen den lankidetza. Hirugarrenik, zerbait oso potentea ikusiko dugu, baratzea, gure eskutu gisa. Eta bukatzeko, laugarrenean, pentsamolde aldaketa bati buruz hausnartuko dugu. Azkaitezen? Goazen bada, lehenengo atal horretara. Krisia eta aldaketa politikoa. Hau da, nola ikusten da dena udaletxeko leiotik, entzun dezagun alkateak zer dioen, oinarriak aldatzeko deia egiten baitu. Hasteko, Vicent Alfonso, Alfarbeko alkatea, mintzatu zen. Eta, ez zen edonola hasi ez? Autokritika, ariketa, zintzo batekin baizik. Argia eta garbia izan zen, urtetan, administrazioek akats bat egin dute. Hirigintzari eta eraikuntzari eman diote lehentasuna prebentzioari baino. Epe labureko dirua bilatu dute, baina zer gertatu da horren ondorioz, gure herriak askoz zaurgarriagoak direla ora. Eta hemen kontrastea izugarria da. Pentsa ezazue, alde batean eredu zaharra daukagu, hormigoiarena, dena asfaltatzearena. Hondamendia gertatu ondoren bakarrik erreakzionatzen duena. Eta beste aldean, proposamen berria, agroekologia, hau da, prebentzioan pentsatzea. Lurzoruak bizirik ustea, ura zurgatzeko gai izan daitezen. Ez da aldaketa txikia ez, filosofia oso bat aldatzea da. Baina noski, alkate batek ezin du hau bakarrik egin. Borondatea ezin mestekoa da, baina ez da nahikoa. Horregatik, bigarren atal honetan ikusiko dugu nola lotzen diren puntuak. Nola eraikitzen den aldaketarako motor hori. Eta hor, Nuria Alonsok, agroekologiaren aldeko udalerrien sarekoak eman zigun formula. 3 zutabe ditu eta 3 lotuta daude. Adi, bat, lurra eta hirigintza elkarrekin pentsatu behar dira, ez bere izita. 2, nekazariak, sektore produktiboa protagonista bihurtu behar dira, ez arazoaren parte. Eta 3, gakoa agian, komunitatea, sareak sortu, elkarri lagundu, ezagutza partekatu. Eta komunitatea zari garela, Salva Perezek herritarren izenean hitz zogarrarri batekarri zuen, saberez, jakintzak. Baina ez edozein jakintza ez da liburuetan dagoena. Hau herriak bere lurraldeari buruz duen jakintza da. Aiton Amone kontatzen zutena, jendeak esperientziaz dakiena. Pentsa, txosten tekniko batek ez dizu esango non egoten ziren putzuak lehen, edozein haize den arriskutzuena. Hori da saberez, eta altxor bat da. Orduan, nola erabiltzen da altzor hori? Perezek oso argi utzi zuen. Ezin duzu bulego batetik plan bat diseinatu eta jendeari eman. Ez du funtzionatzen. 3 pauso eman behar dira. Lehenengoa, entzun, baina benetan entzun. Jendearen beldurrak, oroitzapenak, dena. Bigarrena, elkarrekin sortu. Konponbideak komunitatearekin batera diseinatu. Eta 3, konfiantza eraiki. Jendeak sentitu behar du plana berea dela. Horrela bakarik funtzionatuko du. Orain arte teoria saritu gara, ezta? Politika, komunitatea, baina eta praktikan nola ikusten da lurrean. Bagoazen horretara. 3. atal honetan adibide ikusgarri bat dugu. Zuzenean paisaiatik datorrena. Pilar Mazok, Perlorta elkarteko kideak, esaldi labur baina indartzu bat bota zuen. Baratzeak salbatu gaitu. Erraz esaten da. Baina esaldi horren atzean, borroka luze bat eta egiaztapen argi bat daude. Kontua da azken uholde handietan zerbait sinestezina gertatu zela. Alde batetik, hormigoa, zentro komertzialak, horiek guztiek ura bultzatu zuten, arrazoa handituz.
Baina beste aldean zer zegoen? Baratze tradizionala, la huerta. Eta zer egin zuen baratzeak? Belaki erraldoi bat bezala portatu zen. Ura irentzi zuen. Lur poroso horrek milioika litro ur zurgatu zituen, eta horrela inguruko herriak salbatu zituen. Ikusten, ingenieritzak utz egin zuen, baina lurrak baratzeak erantzun zuen. Beno, eta honekin guztiarekin, laugarren eta azken atalera iritsi gara. Pentsatze dezagun, alkatearen autokritika entzun dugu, sareen garrantzia ikusi dugu, herriaren jakinduria baloratu dugu, eta baratzearen indarra egiaztatu dugu. Zer esan nahi du honek guztiak? Oso argi dagoena, hau ez da konponketa txiki batzuekin moldatzen. Pentsatzeko modua aldatu behar dugu. Beraz, laburbilduz, zeintzuk dira erresilientzia eraikitzeko lau zutabe horiek, goazen berriz gogoratzera. Lehenengoa, borondate politikoa, atzera begiratu gabe, lehentasunak aldatzeko. Bigarrena, sareak, bakarrik ezin da, elkarrekin lan egin behar da. Hirugarrena, komunitatearen jakintza, entzun eta erabili saberez horiek. Eta laugarrena, paisaia bera azpiegitura gisa ikustea. Baratze bat ez da apaingarri bat, defentsa sistema bat da. Lau pieza hauek ondo lotzen badira, orduan orduan lortuko dugu zerbait sendoa. Eta bukatzeko Salva Perezen esaldi bat dena laburbiltzen duena. Esaten zuen, ez gatoz lurraldeak salbatzera. Hau ez da superior heroiak bezala etortzea. Ez, arretaz bizitzen berri gaztera gatoz. Hori da gakoa. Apaltasuna, berrido ikastea nora bizik gure lurraldean errespetuz arretaz. Naturarekin eta gure bizilagunekin harreman berri bat sortzea. Hori da finean mezu nagusia, eta horrekin usten zaituztegu gau.